Arratsaldeon. Gaur ikastaroaren azken saioan, daukagula partaide gaurko saioa prestatzen. Orain arte ikastaro honetan saio ezberdinak egin ditugu soziolinguistikaren inguruan danak eta ikastaro honen aitzakia izan zen ikustea zelan soziolinguistika klusterrak antolatzen dituen hausnartu sarietan lanpiloak aurkezten ziren, eta lan interesgarria. Askotan unibertsitatean gertatzen da bezala eta hori, jendeak oso lan interesgarriak egiten ditu, eta hor geratzen dira, igual argitaratu egiten dira, eta igual ez, batzutan ez, eta etzaile difusioa hondirik ematen ez. Eta orduan, UEUko arduradunekin hitz egin genuen, eta pentsatu genuen zergatik ez dugu egiten ikastaro bat, horiei proiekzio publiko bat emateko eta horren inguruan hausnartzeko ez. Eta, 5 bloke egin genituen, komunikazioa, hezkuntza, hizkuntza, bestea zein zen? Hezkuntza, komunikazioa, bat falta janda, eta azken hau, kultura artekotasuna, zein izan zen lehen? Kultura, komunikazioa, hezkuntza, hizkuntza, ala, 5. hau, kultura artekotasuna, ez da? Eta, Amelia izan dugu behin baino gehiagotan jabaian ederren, ikastaro hauetan da beste hitzaldi batzuetan, eta Mario ez, eta arratzaldean Mario, eskerrik asko gure gonbitea hartzeagatik. Eta, eurek idatzitako, Amelia gauza asko idatzi ditu honen inguruan, eta Mario hori ezagutu genio, hausnar sarietarako aurkeztu zuen lan hori, ezta? Amelia barkin gaur jakin dut Bilbon jaioa dela. Bilbon jaioa, Gasteizera etorritza ikastera ez da, filologian doktore, eta gero, oraintxe bertan eskoriatzako UESin irakasle ez da. Osak, ezuk ere indozu autonomia elkartozoa, falta jatzu, Nafarroara bizita bat, eta lau probintzitan egiten esan ez da. Eta, Ameliak gai honen inguruan, hezkuntza eta kultura artekotasuna eta etorkinen konten inguruan, lan asko idatzi ditu, artikuluak eta iratik bidali zituen aurrekoan, ez? Gaurko hitzaldirako galdera batzuen inguruan egin nahi dugu gogoeta, ezta? Etorkinen seme-alabak, zein ikastetxetan eta zein hizkuntzatan daude eskolatuta gaur egun, zein ikastetxetan izan dira ongi etorriak, zeintzu dira arrazoiak eta ondorioak, eta horren inguruan ditugun erronkak eta eztabaidak eta horrela ez. Eta Mario Zapata, soziologoa da, migrazio eta soziolinguistika gaietan aditua, Iruñan jaioa, soziologian lizentziatua, espezialista unibertsitarioa migrazioetan, eta hizkuntza plangintzan ere bai, gradu ondoko egindakoa, eta masterra gizarte moderno aurreratuetako aldaketa dinamikeen inguruko masterra edo egin ezta. Eta, ikusi genioan lan horretaz gai, batzuk, eta horretan egiten eskerrik asko bide gure horretan hartzagatik, eta hurrengo ordu terdian, 40 minutu inguru bakoitzak, ingo da horren orkestra, eta gero geratzen zeguna, ez da gaiderako, eta norketarako. Zurena da, Arratsaldeon, Arratsaldeon, eskerrik asko, etortzeagatik, zuen esker, izango dugu, gai honetaz hitz egiteko, begira, ze elkargu daukagun, saio honi hasiera emateko, ez? Inmigranteen seme-alabak, euskera eta hezkuntza, gaurko erronkak. Nire asmoa da, gogoeta batzuk hona ekartzea, zuekin eztabaidatzeko, ikusiko dugu lortzen dira gaien arteko loturak erakustea, eta begira, hasiko nintzateke pare bat daturekin, ez da, leku guztietan agertzen direnak, ikuspegi, immigrazioaren behatokiak, esaten digu guztiora bera, Euskal Autonomia Erkidegoan etorkinen kopurua, edo beto esan da, atzerritar jatorrikoak, atzerrean jaio direnak, direla gutxi gora bera, 9,4, 9,4, 10,
Eta, bueno, ez dakit nola baloratuko duzuen kopurua, baina nik esango nuke, zer sumeizaterak esanguratsua dela, eta hau gertatu dela azkeneko 20 urteotan ondo dakigunez. Eta aginda bat daukagunok badakigu hau etzela, hau izan zen, espero etzen fenomeno bat iragarrita etzegoena, eta hezkuntzan ere noski etzegoen iragarrita, eta azkeneko 20 urteotan aurre egin zaio fenomenoari eta erantzuten ari zaio. Eta gure gaiekin lotuta, euskera, eskola sortu diren egonezin batzuk, zaitasun batzuk, eta horietaz hitz egingo dugu apur bat, ezta? Hezkuntzan atzerritarrak, nazionalitatea ez dutenak, 6,6 duela urte gutxi. Nazionalitateari begira jartzen bagara, hori da zenbakia, apur bat altua ziurazki gaur egun, jaiolekua umeen, jaiolekua ikasleen jaiolekua kontuan hartuta, apur bat altuago, gurasoen jaiolekua kontuan hartuta, apur bat altuago, eta Arkaitz Jaunok duela urte gutxi esaten zigun, pero 5 urte tarte horretan, ikasleen 22 gutxinez guraso bat dutela atzerretarra dela, ezta? Nolabait, ideia da, immigrazio fenomenoa bizi izan dugula, jarraituko dugula bizi izaten, Aiardik esaten digu ez dela, berpiztu dela berriro, krisiaren bukaera batxon artean ondorioz, eta beste fluxu bat hasi dela, eta aurre ikusten dela, urtero 10.000 lagun etorriko direla gutxi gora bera. Baina, geldituko balitz, fenomenoa, aniztasuna bada gure gizartearen ezaugarri bat, ezta? Eta eskolan oso presente dagoena. Iñakik izaten zuen, non daude, zertan dira esango dut gutxi gora bera denok dakiguna, ez? Hauek dira Euskadiko Eskola Kontseiluaren datuak, ez? Ikastetxe publikoetan, zuek badakizue, gure artean, ez? Hemen Euskal Autonomia Erkidegoan, Nafarroan apur bat desberdina izan daiteke, eta iparraldeko errealitatea beste bat da. Eaen, sareak, sare bakoitzak jasotzen duela ikaslegoaren erdia gutxi gora bera, ez? 158, 151, hori apur bat aldatzen da urtero, baina gutxi gora bera hortik mugitzen da, ezta? Eta ere, ikastetxe publikoetan, ikasleen 9,6 da atzerritar jatorrikoa, eta ikastetxe pribatuetan 9,7. Kristau eskoletan gehiago ikusten duzuenez, ikastoletan gutxiago eta gainerako erakundeetan antzeko, ez? Badago, oraindik ez dakite zuek horrela ikusten duzuen, edo entzun duzuen, badago oraindik ideia zabaldu bat, eta da atzerritar jatorriko ume gehienak daudela euskararik gabeko eskoletan edo A ereduan, baina zenbakietara joaten bagara, utzen badugu, ikusten dugu ez dela horrela, ez dakit ikusten da, ez? Eta hemen daude 6 geruzak, A publikoa, B publikoa, D eta pribatuak, eta ikusten da, ikusten da A publikoan 1.800 ikasle atzerritar daudela, B publikoan 1.700, D publikoan 5.500, datu hau guztiak dira Euskadiko Eskola Kontseilukoak, A pribatuan ia 900, B pribatuan 2.000, D pribatuan 1.900. Hemen dagoena da geruza bakoitzean
ikasle hauek ze porzentai osatzen duten. Izan dezakegu adibidez, publikoak ikasle gutxi dauzka, baina konturatzen bagara, ikasle atzerritarrek osatzen dute ikasle guztien 54%. Eta B publikoan dira 20%, eta B publikoan dira 6,3%, eta pribatuan ikusten duzu, ezta? Eta hemen hau ere esangoratsua da, ikasle etorkinen 78% sare publikoan eta 22% sare pribatuan. Hemen ikusten dugu, gaur ekarriko dut lehenengo planora gutxi gora bera denok dakiguna, honetaz gero eta gehiago hitz egiten da. Honetaz hitz egiten ari ginean duela 14 urte. Eta jarraitzen dugu honetaz hitz egiten. Ia termino berberetan. Ugon, ez dakit nire galdera da ea, 12 urte barru oraindik egongo garen honetaz hitz egiten termino hauetan, ez? Okerragoak, ziurazki, zezio zer gertatu bada azkeneko 14 urte hauetan da, hau ez desoreka hauek areagotu direla, ez? Zezango nuke? Begira, Iñakik egin duen jasoaren galdera, ez? Ume etorkinak eta etorkinen seme-alabak, hemen jaio diren umeak eta etorkinen seme-alabak direnak nahi diren ikasleak dira. Hemen dikasiko naiz, hortik tiratzen, eta begira, zu badakizu eskola batzuetan etorkinen seme-alabak daudela eta beste batzuetan ez, eta kontinun horretan ikastetxe bakoitza dago puntu batean, baina egia da batzuetan ez dago presentzia hau, eta beste batzuetan ez dago beste presentzia, autoktono txurien eta klasertainikoen seme-alabak, Zer gertatzen da etorkinen seme-alabak dauzkaten eskoletan. Ea, ados zaudeten nirekin, nik esango nuke ari direla ikasten, ari direla lehitzen eta ikasten hainbat esparrotan, Eta ari dira honekin lan egiten, hizkuntza aniztasuna handiagoa duten testuinguru batean, lan egiten ari direla, etorkinik gabeko eskoletan ez bezala. Eta honek ondorioak dauzka eskoletan, adibidez, familiekin komunikatzeko, umeek beraiek ikasi behar dituzte eskolako hizkuntza edo hizkuntzak, eta hau badakite ikastetxe batzuetan, eta beste batzuetan honetaz ez dakite ezer. Eta orduan, honek ondorioak dauzka noski. Kultura aniztasun handiagoa noski, guzti handia evidentziak, ez naz zer berririk ekartzen momentu honetan, ez ekartzen ari. Kultur aniztasun handiagoa ikastetxe batzuetan, eta beste batzuetan, kultura aniztasuna beti egon da ikastetxeetan, baina ez da gauza bera etortzea Extremaduratik edo Gold Coastatik. Eta uste dut ez dela hau gehiegi azaldu behar, ezta? Errenta baxuko ikasle gehiago, hau beti aipatu behar da, zeratutan kultur osagaiak, dir egiten dugu eta horretan fijatzen gara batez ere, ezta? Baina ikaslei eta familiei gertatzen zaien gauza asko honekin daude lotuta eta ez beste kultura bat izatearekin, errenta basuko ikasle gehiago direla. Eta guk badakigu, izek hitza edatu da, gurasoek ere badakite zer den izek hori, eta badakigu errenta basuko familien seme-alaben errendimenduak lotura daukala familien indize sozioekonomiko eta kulturalarekin. Hemen gaztetxe batzuk ari dira egoera horiekin lan egiten, eskolatze egoera anitzak. Eta hemen daude zerrendatuta potenteenak.
ume gehiago heltzen dira ikasturtea hasita dagoela. Ez dira azten irailean, ez? Edo zein momentutan emigratzen du familiak eta ekartzen ditu. Ikasle berantiarren kopurua handiagoa dela. Ez dira eskolatzen 2 urterekin, 3 urterekin, eta orduan edo zein adinarekin noski. Ume batzuk ez dira inoiz eskolatu, edo modu prekarioan eskolatu dira, edo beste kurrikulum bat egin dute noski, ez? Eta haiek ondira eskola batzuetan, baina hemen ikasten dena ez da erabat berdina, ez? Eta oso azkar joaten naiz, faktore bakoitzaren azpian dago mundu bat, eta luze hitzen genezake bakoitzaren inguruan, baina beste leku batzuetara heldu nahi dut. Etorkinen seme-alaben mugikortasuna handiagoa da, autoktonoen seme-alabena baino, eta badakigu etortzen direla eta joaten direla, edozein momentutan joan daitezke ume horiek, gurasoek, lan aukera edo aurkitzen badute, edo alok pisu merkeagoak, edo dena delagoa, ezta? Eta hau potentea da, ze, claro, eskolentzat, ez? Emozionalki eragina guelako eta batzutan, irakasleek esaten dutelako sekulako alegina egin dutela ikasle horrekin ateratzen ari dela aurrera oso ondo eta batean badoa, ez? Bueno, hau da, zuetako batzuk dakizuena, oso ondo ezagutzen duzuena, eskola batzuk ez dakite ezer honetaz. Ezer honetaz. Honek eskatzen du eskola antolatzea. Antolakuntzan eragina handia dauka, eskolako egon behar da eskola batzuk prestatuta daude, faktore hauei aurre egiteko eta ez estresatzeko. Gogoratzen naiz duela 14 urte etortzen zirela lehenengo umeak eskola batzutara eta irakasleak urduri jartzen ziren. Eta ez dugu, zer egingo du nik orain ikasle horrekin, ez? 5. mailara etorri da, otsailean, eta ez da euskeraz eta gaztelania zer egingo dut. Nik uste dut orain, eskola batzuk egongo liratekela oraindik egoera horretan, baina beste batzuk aditu bihurtu dira hau guztia kudeatzen, ez da. Zaitasunak dauzkate hau kudeatzeko, baina hasierako urduritasuna eta estresa ziurazkila ez daude, ez? Horren bizirik, ez? Eskolatze egoeran hitzak, eta gero, azkar, ekitatea eta kalitatearen arteko oreka, ez? Inklusibitatea eta ekitatea, ez? Ume guztiei aukerak eman behar zaizkiela, haien gaitasunak eta interesak eta garatzeko, ez? Eta aniztasun handia dagoenean, erreto hori nabarmenagoa da, espektatibekin, ez da, lan egiten ari dira eskola horiek, nola jokatu espektatiba egokiekin, ikasle guztiei dagokienez, eta gero kulturarteko kompetentziak garatzen presente dagoelako aniztasuna, soziala, sozioekonomikoa eta kulturala. Estereotipoekin nola jokatu, jatorrik ezberdineko pertsonen arteko harremanak eta hau guztia ari dira eskola batzuk garatzen eta horrekin ari dira lan egiten egunero. Eta begira zer gertatzen den, nik esango nuke eskola horiek aurre egiten diotela edo gure gizarteak dauzkan erronka garrantzitsuei egiten eusten dietela, ez da? Begira zertaz hitz egiten ari garen, populazioaren 10%, ez? Erronka edukatiboari, erronka sozialari, erronka linguistikoari, erronka kulturalari. Ikastetxe batzuk horri erantzuten diotela, eta nik esan nuke egiten duten ekarpena dela oso garrantzitsua gizarteari begira. Ez duzue sinistuko. Ikastetxe horiek prestigio gutxiago dutela gure gizartean. Sinisten duzue? Nola da posible, ez? Horrelako erronkei erantzuten dieten ikastetxeek
errekonozimendu falta horren potente izatea gure gizartean, ez? Izaten ari naiz evidentea dena, dakizuena, baina nik uste dut momentu batzuetan gelditu behar garela eta horretaz. Eta hitzein behar dugu ez dela naturalizatzen dugu, naturala balitz bezala. Eta nik uste dut, ekarpena egiten duten ikastetxeei errekonozimendu eman behar zailela. Eta ez bat diegu ematen, jakin behar dugu hori ez garela egiten ari. Eta zergatik ez garen, eta zertu behar dugu zergatik ez dugun egiten, ez da? Ze begira, errekonozimendu eskazaren ondorioz gertatzen da autoestima bajua, daukatela ikastetxe batzuk, autoestima bajua, ez? Eta horrela hasten dira taldeak, ez, hezkuntza komunitateak batzuk hasten dira pentsatzen okerragoak direla beste hezkuntza komunitateak baino horiek non etorkinek ez dauden, ez? Eta gure eskola okerragoa da izan ere, hainbatek ez dute gure eskola zera aukeratu nahi, eta hainbat irakaslek ere ez dute hor lan egin nahi. Eta guen ja, gurpil zoroa oso ondo lotzen da eta osatzen da, ez? Honek hitz egiten du gure gizartea dut, eta gure gizartea kudeatzen dutenez, ezta? Esan ditudan gauzak, atzerritar jatorria duten ume guztiek ez dituzte partekatzen gauza, pakete hau guztia, batez ere hau. Aniztasun handia dago, ez? Eta zirkunstantzia desberdinak, eta gradu desberdinak, ez da? Baina, errealitate bat da, etorkinen seme-alaben artean, premia espezifikoak agertzen direla horri guztiari erantzuteko, ez? Eta horri erantzun beharra dagoela, ez da? Eta, esan dezakegu, ume ugari desabantaila egoeran daudela eskoletan, ez? Hasieran etortzen direnean, bakarriko edo luzeago, zenbat denboran, ez da? Eta esango nuke, zirkunstantzia horien ondorioz, eskola askotan sentitzen da, ez dakit noraino formulatzen den horren argi, ikasle zailak direla, eta hobe ikasle horiek beste ikastetxe batera joango balira. Kostatzen zaigu termino hauetan hitz egitea, ez dakit horren argi hitz egiten dugun irakasleok eta gurasook, ez? Eta baliteke ikasle hauek izatea nahi eta bilatzen ez diren ikasleak eskola askotan. Izan ere galdera da, zeinetan, zein eskolatan nahi dira, ez? Nahi dituzte ikasle hauek. Eta ikastetxe batzuetan ikasle hauek ondo etorriak izan dira, zeinetan ikastetxe horietan non gero eta ikasle gutxiago eskolatzen ari ziren, ez? Batez ere eredu publikoan, ikastetxe batzuetan izan dira ondo etorriak, zeilan gairi bat egitzen ari ziren, eta orduan hauek izan dira ondo etorriak, eta ereduko ikastetxe batzuetan batez ere eskola kristauetan. Ereduko kristau eskola batzuetan non haiek ere egitzen ari ziren ikasle dira. Hau potentea da, zer begira, ikuspenik dio, haiek barometro hori egiten dute urtero, autoktonen pertzepzioak aztertzeko, etorkinen inguruan enten dute, gizarte asimilazionista garela, asimilazionista, ez? Nahiago dugu, etorkinei ez bazaile gehiagin nabaritzen, ez? Edo, kulturalki anitzak diren horiei horrela esan nahi dugu, ez bazaile gehiagin nabaritzen hori, ez? Ea, posible den oharkabe pasatzean eko genukela, ez? Autoktonook, beste horiek oharkabeago pasatzea. Eta, baina ere, eratu dugu sistema bat, ez eraikitzen ari sistema bat, non ikastetxe batzuk dauden, non haiek bakarrik dauden.
Hasi, nahi dugu haiek asimilatzea, baina antza da haiek bakarrik egin behar duten zerbait. Izan behar dira gure berdinak, baina haiek bakarrik lortzen duen. Bueno, leku batzuetan horrela ikusten da, lan gehiago ematen dutela, nik esango nuke baietz, lan gehiago, aniztasunak beti ematen duela lan gehiago. Ez da gauza bera prestatzea menu ikastetxe batean, alergikoentzat, barazkijalentzat, edo menu berbera, eta ikastetxearen alderdi ugari kolokan jartzen ditu, ebaluazioetan ere baldin badaude ikasle hauek ibantzak ez dira beti ikastetxeak nahi dituzkenak, orain enaz hemen sartuko, ez da? Nahiko nuke, ze hau guztia oso interesgarria da, baina hau guztia areagotzen da, sama sentimendu hori areagotzen da segregazioa gertatzen denean. Nik esango nuke ikasle hauek ez direla oso desiratuak, nik pentsatzen duen orain jaiotzetazak erortzen ari dira, baliteke ikastetxe batzuk orain interesa agertzea ikasle hauekin, ez da? Hobeda ikasle hauek izatea, beste zer ez izatea baino, ez? Baina ez naz hori nabaritzen ari oraindik, edakizuek nabaritu zuen. Esan dako ikastetxe horietan, agian bai, baina jarraitzen dugu ikusten, etorkinik gabeko ikastetxe horiek mantentzen direla horrela eta ez dituzte familia hauek behar, ez da? Nik esango nuke, begira, igual, ikusten dut horrela duala denbora eta joango naiz leku batzutera. Eta gero barometroak esaten dugu gauza interesgarriak, ez? Gizarte honetan, etorkin batzuk gustukoago ditugula beste batzuk baino. Eta jendeari galdetzen zaio, zeintzuk gustatzen zaizkizu gehiago. Zerrenda bat jartzen zaio jendeari aurrean eta jendeak erantzuten du. Eta esaten du zeintzuk nahiago dituen, eta ez dakit ondo ikusten den, baina gutxien gustatzen gustuko ditugunak dira Maroko, Algeria, Magreb, zerako sorpresa, ez da? Gero Rumania, gero Pakistan, Nepal, Bangladesh. Musulmana dira asko gustatzen etzaizkigunak, gero galdetzen zaie. Islamarekiko sentimenduari dagokionez, zure ustez zer sentimendu erakusten du 0-tik 10-era, EAEko gizarteak zer sentimendu erakusten du 0-tik 10-erako. 0 da erabateko mesfidantza eta 10 erabateko konfidantza. Zenbakia ikusten duzue? 2,7. 0-tik 10-era 2,7. Hoien dira, Euskal Herritarrak hori dira gure ikasleak, Nire galdera da, irakasle hori galdetuko galduke. Horrelako gauzak, esango genituzke irakasleak ere bai. Gauz izango gineteke horrelako zerkapen bat egiteko eta esate, gure familiak eta ikasleak ez musulmanak, hizkuntzari horretik ez mazazi, baina ez gauza bat esan nahi dut, ez? Hau da, nire ustez zentrala, hizkuntzarekin hitz egiteko eta edozein gauzari buruz hitz egiteko. Hizkuntzari buruz, edozein. Nongoak dira etorkinen seme-alabak, nongoak diren. Hau, irakasle galdetzen diedanean, hainbat erantzun ematen dituzte. Orain, zuek pentsatu ez, noiz usten dioten gure ikasleek atzerritarrak izateari? Ez, zegartatu behar da horretarako? Zegar atzerritarrak badira beti? Zertarako ikasi euskera, eremu ez euskaldun batean, Gasteiz batean. Bigarren hizkuntza moduan, nola daukate ingelesa, ez dute ingelesa berezik emaite gure ikasle asko, ez? Eta euskera, beste atzerritar hizkuntza bat, ez? Nokoak dira etorkinen seme-alabak.
Ekartzen dut elkarrizketa hau, hemen goian entzun nuena zera gaztetxean, etorri zen mago bat eta begiraz elkarrizketa izan zuen Aldezarreko eskolako ume batekin euskeraz gertatu zen hau. Magoak ekarri zuen, eskatu zuen laguntzaile bat eta hau gertatu zen magoak. Kaixo, nola duzu izena, ez? Ume bat etorri zen laguntzera. Rashid, eta nongoa zara, gaztezkoa. Ez baina, zu nongoa zara. Gaztezkoa. Baina zure gurasoak nongoak dira. Algeriakoak. Eta non Algerian ez dakit. Ziruitzen zaizue. Zer ikusten da hemen, ez da? Zenbat aldiz galdetu diote Rashidi nongoa den. Ez? Ez zaio aitortzen hemengotasuna. Batzuk, gure ikasle batzuk, bertakotasuna garatzeko zailtasuna handiak izango dituzte, gizartean ez delako onartzen eta eskolan ere ez irakasle aldaitsuek galdetzen diete ikasle hauei ea nongoak diren, nongo sentitzen diren. Eta horrela, argitagarri gelditzen zaie irakasleak uste duela haiek ez direla hemengoak. Ez dakit ondo azaltzen ari naizen. Honetarako beharko nuke ordu erdi, baina nik uste dut gauza askotaz hitz egin baino lehen, hitz egin behar dela askotareko identitateak eraikitzeko aukerez. Ami Maluf, Amartya Sen dira gure iturriak, eta, nik uste dut proposamen polita egiten dutela. Gure ikasle guztiak dira nolabait hemengoak eta haiek garatzen duten pertenentzia familiarekin lotuta, ez? Baina, bestela, atzerritarrak izango balira beti horrek ondorio asko dauzka hainbat arlotan. Pena da, orain ezin garatzea hori, ez da? Baina hizkuntzari dagokionez, euskera ikasteari dagokionez ere bai, ez? Hemen dago, besterik baldin badaukat, gogoeta eta erronka batzuk, galderak erantzunak baino. Ez datuz kanpoko immigrazioa ez da tengo dio aiertik eta ikusten ari gara. Kulturaniztasuna hala ere, bada gure gizartearen ezaugarria. Autoktono musulmanak daude gure gizartean. Haiek zer dira, galdetuko zailerekin nongoak diren, euskara ikasiko dute atzerritar hizkuntza moduan. Euskara identitate ikur moduan duten ikastetxeak ari dira erronka hori bere egiten. Herrigintzari begira, euskalgintzari begira, hau ez bada erronka bat, zuek esango dira, zuez non dagoen erronka. Euskararen aldeko festak bai, antolatu behar ditugu, baina ikasle hauei zaila erantzun behar, familia hauei hori ez da herrigintza, hori ez da euskalgintza. Eskola segregazioa gertatzen ari da, bat dago aldeko argudiorik, beste eskola segregazioa justifikatzeko. Nik esango nuke inorez ez dela ausartzen, horrelako argudioak ematen. Dira, argudioak izango itentekelako lotxagarriak. Orduan, horretaz ezin da egin. Ezin da hitz egin, badago, egongo dira batzu, baina ez dira aurkezgarriak, ezin dira aurkeztu, ez? Baina, eskola segregazioak ondoriak dauzka. Herrigintzari begira eta euskalgintzari begira. Zertan laguntzen du eskola segregazioak, euskararen normalizazioari begira. Arnasguneak, hori izan daiteke argudio bat. Ez behar ditugu arnasgune batzuk, ikastetxe batzuk non euskera trinkotzen den eta gauza ikusten ditugu. Adibide bat jarriko du. Begira, hemen Gasteizen egon da ikastetxe bat non denaturala zegoen. Zue badakizu bidela, bilerro gela bat, non etxetik euskaldunak kontatzen diren, elkartzen diren, eta beste bat, non etxeko ergaldunak, etxetik datozen ergaldunak kontatzen diren.
Horren atzen daude argudio interesgarriak, ez? Nik ulertzen ditudanak orain ez nazartuko. Baina, claro, begira, ea hori erabiltzen dugun garbiketa etnikoa egiteko eta oso krudela da esaten ari naizena. Baina zure pentsatu 2 urteko gelara etortzen direla ume, Marokotik zuzenean ume batzuk, ez? Nun sartuko genituzke? Ez dira gaztelaniadunak, ez dago arriskurik haiek gera erdalduntzeko. Euskate 2 urtean izan daiteke lagoteko gelan edo 2. mailan berdin da. Ez dakizuen non sartuko ditugun ume horiek. Zergatik ez doaz denaturalera, horiek ikasiko dute euskeraz, dida, ingurune horretan. Hona izango da jentzat eta besteentzat, baina ez. Hori gertatzen denean oso argi daukagu, danak ez, atzerritar guztiak egon behar direla besteetan. Orduan, batzun da, arnasunea da argudioa zertarako erabiltzen da, ez? Leku batzuetan, familia euskaldunen kapital soziala eta kulturala partekatzea bada estrategia bat. Eta familia batzuk oso kontziente dira, haiek daukaten kapital honetaz, zein euskera jakitea da abantaila bat, ez? Zaten dugu hizkuntza minorizatua dela eta hala da, baina euskeraz dakiten umeek gure hizkuntza sisteman abantaila daukate besteekiko ondo dakigunez, ez? Eta familia batzuk prest daude kapital hori partekatzeko. Horrek zan nahi du, elkartzen direla beste familia horiekin eta haien umeak jartzen dituztela jokoan, ere bai, ez? Eta besteekin harremanetan sartzen direla. Informazioak Mariok izango du honetaz pentsatzen dut, datozen familiak gutxi dakite hezkuntza sistemaren inguruan, modu informalean enteratzen dira, ez? Haien zaren bidez, harrera gizartearen egoera soziolinguistikoaren inguruan ere informazio gutxi daukate. Hemen horrelako, begira, gogoratu dezagun, Xabier Ayerdik esaten zuena, ez? Urtetan zehar egindako ikerketetan gogorarazten digu, etorkinak kokatzen direla euskarak dentsitate gutxi daukan zonaldeetan, ez? 3-lautik 3 kokatzen dira euskarak dentsitate gutxi daukan zonaldeetan. Bilbo handia, Arabako Lautaga, Donostialdea. 3-lautik 3. Zezentzu dauka, hemen familia etorkin batentzat kalean entzuten ez den hizkuntza bat haien umeek ikastea, ez da? Horretaz hitzin behar luze familiekin, norkitz egiten da horretaz familiekin, hemen familia erdaldunek umeak bidaltzen dituzte eskola batzuetara non haien umeek euskara ikasiko duten, gero ikusiko dugu noraino heltzen den jakintza, ez? Baina hemengo familia erdaldunek aukerak eta hori egiten dute, azaldu beharko litzateke zergatik, ez? Euskararen erabilgarritasuna, termino horretan, nahi baduzue, prestigioa eta familiek ulertu behar dute, hemen euskera ikasteak ez zaituela eramango beste minorizazio batera. Begiaz esaten nahi naizen, minorizatuta dago, ez? Hizkuntza normaltasunerako bidean, gora berekin, baina euskera ikasteak ez du esan nahi, beste subalternidade batean sartuko direla haien umeak kontrakoa baizik. Eta hori, horretaz hitzin behar da, termino ulergarrietan, ez da. Hemendik aukeratuko ditut 3 gauzatzo. Aizialdia euskeraz, ez da, gero tardiago dago eskolatik kanpo egiten dena, oso garrantzitsua dela, aspektu guztietan, eta galdetu, zer egiten dute errenta bajoko familien semeagabek aizialdian.
ez dira ingelesera joaten, ez, partikularrera, ez dira piano eskolara joaten, konfura joaten dira, igual ere ez, zer egiten dute, ez? Eta euskararekin lotuta zer egiten dute. Ze familia batzuk ez dakite eskolako euskararekin ez dela nahikoa desabantaila hori desagertzen joateko. Ez dakite. Bueno, ez dakite familia etorkinek eta autoktono batzuk ere ez dakite. Nik pentsatzen dut, igual, zitzen duzu harrera, igual familia autoktono batzuk harrera behar dute zentzu horretan ere bai, ez? Familia batzuk soziolinguistikaz utzi dakite eta pentsatzen dute eskolak egiten duenarekin ahienumei ondo joango zaiela, baina zuek badakizue eskolako euskararekin ez dela nahikoa ondo aurrera ateratzeko, ezta? Eta orduan eskolatik kanpo indartu behar dela eta estrategia bilatu horretarako, ezta? Produkto kulturalak dauzkagu erronka sistemikoak, ezta? Produkto kultural erakargarriak sortzea denentzat, ez? Euskaldunentzat eta erraldunentzat eta etxetik eskolan euskalduntzen ari direnentzat, ezta? Eta telebistada aukera baldo bat guazen programa ateratzeaz gain gauza gehiago egon beharko liratek, ezta? Bueno, nik esan duen nuke, etorkinen seme-alabak euskarara ekartzea garrantzia handia dauka, ez? Zentzu askotan, baina garrantzi simbolikoa ere badaukala, ez? Esaten badugu, euskara izan behar dela inklusiboa, horrek ez esan nahi du, ez? Non gelditzen da, ez? Nik uste dut, eta ezki kopuruak ez dira, euskararen etorkizuna ez dago etorkinen seme-alaben eskuetan, baina hor dago faktore interesgarri bat, ez da, kopuruak ez dira esanguratsuak dira, benetan populazio hau ez termino etikoetan, termino estrategikoetan ez zaigu interesatzen, benetan, ez? Bueno, eta nik uste denbora pasatzen zaidan ez, hainbat gauzataz hitz egin nahi nuenik, baina uste du Marioren txanda izango dela eta horrela utziko du momentuz, bale? Justu hain ere, Ameliak kontatuakoa gurrerek argibit, nik egin duen lehenengo lana 2005an, eta zentzean nik lotzen soziolinguistika eta innovazioak, internestasuna eta gai horiek, hain ere, nire gara hortako interlokutoretako bat, nire alegetako interlokutoretako bat izan zen Amelia, eta egia da, esaterako datu bat zoldatu direla, zorionez, nire eredu ematen den matrikulazio kopuru bat evoluzionatu dira modu positibo batean, baina gainontzeko faktoreak, benetan iritzen zaite garri hortako historia bera egizutea, ez? Nik lortzen bali badut eta teknikak ez balitz izan bat egiten, nahi nuke hastea bideo bat. Y vos te imaginas que entre Ubalde y Parralde hay 2.800.000 habitantes y en la diáspora hay 3 millones de descendientes de vascos, casi exactamente la misma población que tiene el País Vasco. Esto no quiere decir que haya 3 millones de forofos vascos que están... No. Se supone que la diáspora mundial con estas características serían 6 millones de personas. Un grupo de gente que quiere lo vasco, creó una entidad en abril del 2000, una entidad relativamente nueva, pero somos gente que ha venido mamando la cultura vasca y bueno, y decidimos crear
la Asociación Vasco Argentino Urundi, tratando de unir un poco lo argentino que somos, pero descendiente de vascos. Entonces, el Colegio Galicia surge en el año 1904 a raíz de, bueno, un grupo de alumnos de vascos o hijos de vascos. Empezaron por 11 alumnos varones o muchachos, no sé cómo decir, y 7 mujeres. Hoy tenemos un caudal de 1.890 alumnos. Es una escuela que tiende a ser trilingüe. En ese momento, un grupo de argentinos, la mayoría hijos, había pocos nietos, algunos hijos de diversas ideologías políticas argentinas, de izquierda, de centro y de derecha, pero vascos, se unen y crean un llamado Comité Pro Inmigración Vasca. Todos los días, desde todos los pueblos del mundo, llegan barcos al puerto de Buenos Aires. Vienen de Suecia y de Hamburgo, de Japón y de Inglaterra, y las banderas de todas las naciones de la tierra, flameando sobre las aguas del Plata, hablan de la cordialidad argentina. ¿Qué traía de equipaje? Una maletita de cartón, era, con una camisa, con un vestido, una bombacha y un camisón, lo más indispensable, nada más. Con eso llegué a Buenos Aires. Mi ideal era volverme a casa. Ese era mi ideal. Trabajaba para eso, para volverme a casa. Quería volver a vivir. El trabajo no me tenía miedo ni tampoco al esfuerzo, así que en la textil hacía de noche el trabajo. Iba a la noche, a las 10 de la noche y salía a las 4 de la mañana. En la metalúrgica trabajaba a la mañana, entraba a las 6 de la mañana y salía a las 5 de la tarde. Pero como era un trayecto largo también a la tarde cuando salía del trabajo hasta que llegaba a casa, me dormía también en el tranvía. Había tranvía en ese entonces, me sentaba en el tranvía y me dormía tranquilamente. Y bueno, tenía que sobrevivir, tenía que vivir. Josune bezala, milioika inmigrante horietatik milaka euskaldun, Argentinako portuetara heldu ziren 19. mende bukaeratik 20. mendearen erdialde arte. Itxaropen eta ilusioz beteriko bihotz eta maletan. Atzean gozea, miseria eta debeko diktaturiaren. Tranpatxo txiki bat egin nahi izan dizuet, hain zuzen ere, ausure da, bai, gaurko nire gaiaz egin nahi izan dizuet, Euskal Diasporaren inguruan, edo Euskal Diaspora abiapuntu hartu, ez? Nik justu gara bertan 2005 urtean hasi nintzen lanean bizkatu ustarturik, nire puntua zelako soziolinguistika eta ustarturik soziolinguistika eta kultura iztasunaren gaia. Berez, ona ekartzen dudan lana oso lotuta dago esparru zer batekin, adibidea migratzailei ematen zaien harrerarekin, horretaz idatzen den artikulu bat, lehen aipatu den bezala hausnartu sarian aurkeztu eta saria irabazi zuena. Baina honen atzean dagoena da, beste ikerketa bat, ikerketa sakonago bat, argitartu ez dena, asko zuzteagoa dena. Eta ontzen ere, gaurko saioan, nuen batetik ikartzea hor pixkat gako horiek, baina pixkat alatago ere iratea, ez?
Entzun ere, aurretik Iñakik eskatu zian, Iñaki eta Iratik eskatu ziaten bihartzea lotura batzu, nik ez dakit interes esango duzuen edo ez, artikulu irakurtzeko, suposten dut, gaiarekin interesa pizten bai zuet, agian irakurrizonak irakurriko da. Baina esan dagoa berez, artikulu horretan jasotzen diren elementuak aipatuko ditut gainetik, baina pixkat arago jaten zaiatuko naiz, eta abia puntua, zaten duzuen bezala, lan akademiko bat dago, Nafarroako Unibertsitateko egindako ikerketa bat dago honen atzean, zoritzarrez ez diate lana bere osotasunean argitaratu, nonbait sponsor honak izan, baina hor dago, eta ez dute honen baten ere bere osotasunean nonbait argitaratzea, ez? Honen atzean, pixkat ikaraien formulazioa goiti berakoa sartzeko testu ingurua zenzinean da, luzeagotako hizkuntzen testu ingurua. Abia puntua edo nolabait gure esparrua kokatuta dago euskararen eremu geolinguistikoan berez, eta aztertzen da migratzaileen harrera prozesua, hor berez administrazioz kanpoko eragileek ematen dieten harrera, eta entzunenik fokoa jarri dut ikerketa honetan hizkuntzen trataeran, eta hizkuntza multipluralean aipatzen dut, ez? Alegia batetik euskararen egoeran, eta bestetik migratzaileen berezko jatorrizko hizkuntzen. Nola egintzen, horre abia puntu bezala hartu nuen beste lan bat, alegia nolabait Euskal Herri mailan kulturalistasunarekin edo anistasunen kulturarekin lotuak egon litezken eragileen mapa bat osatu nuen, hori argitaratu zen gira honetan. Gira honetan daukat batetik, berez nolabait zerrendatze lana, Euskal Herri mailan hor bildu ziren 1000 eragiletik gora nolabait honekin lotuak egon litezkenak, eta horren ikuste interesgarri izan dela da, sarreran egiten den lanaren kategorizazioa edo pixkata hausnarketa teorikoa horren inguruan, ez? Hortik, egin nuen hartu Euskal Herri maila eragile batzu, pixkat irizpide batzuen arabera, 22 elkarrizketa egin ziren, ondoren ere kontrastariketa bat, eta lan horren guztiaren esplotazioa, ez? Zekerian hori pixkat lan kualitatiboa da hemen aurkezten dena, eta horre sakonki egintzena diskurso horien guztien analizia eta ere interpretazioa, ez? Hor, matrize batera eraman da, zenean hor, pixkat, izan daitezkean ardatzen nagusiak ziren eragile horien esparru orokorra, eta bi esparru nagusiak izan daitezkeen, bat, migrazio edo administrazioen etnokulturarekin dotako eragileak, bat, maila asistentzialean nolabait pertsonaiekin lan egiten dutenak, eta bestetik, administrazioen etnokulturaren inguruan berez osotako elkarteak edo eragileak, ez? Eta bereztetik ere aztertu nituen Euskararen esparruko eragileak berez baduelako batzu esparruretan lanean ari direla, nolabait migratzenen harrerarekin ere perspektiba horrekin lanean ari direnak, eta beste baten bat ez, baina interesgarritzen zila bere batez ere horien jarrera eta zera jasotzea, ez? Aldagaitzen baitzu hartu ziren pixkat ere mapa hori izatzeko, zehazteko elementu desberdinak azterketa kualitatibo honen bidez azalarazten, hor agertzen dira, nire izaera, kokapen grafiko, demografikoa, antzitaren linguistikoa, Euskararen estazioa, eta gero anistasunen kulturekin lotutako elkarteen kasuan ere jatorri ezberdinekin jokatzea, eta beste aldagai batzuk dituzken aldotuak religioa eta generoekin, ez? Religioaren gaia, beste plano batean aipatu du Ameliak, interesgarri egiten zaita duzen ere, gaur egun baditugu erlijio batzun egin batean nahi arte esogeno gisa hartu direnak, gero eta integratu gaudela azkenean gure realitate horretan, eta zateako erlijio batzuen bueltan antolatzen diren elkarteak edo berez eragile horiek, kasu askotan eskaintzinean anistasunen kulturalaren referentzia nagusia dira, herri askotan berez dago migratzaileen elkarterik, baina badago mezkita bat, badago eliza ortodoxo bat, non biltzen diren bestelako realitatean duen kultura dituraten pertsona asko, ez? Eta hauan, eragile hori erreparatzea oso interesgarria beraiek bereziki esparru batzutan referentzia eta lan handia egiten dutelako. Eta harreraren kasuan ere holakoa egin, ez? Helburua eta nolait igual pixkat abiapuntu bezala hartuko nuke nik azken urte luze hauetan egin dudan metalburu bat horren bueltan lanean egiten izelako, nolait uztartzea
gutxiagotako hizkuntzen kudeaketa eta aniztasun etnokulturalen kudeaketa, bi esparru horien arteko interakzioa nolabait aztertzea, eta kasu honetan, aipatu bezala nolabait aztertu izan duguna da, harrera migratzaileei ematen zaien harrera hizkuntza instrumentalen ikuspuntutik, ikuspuntu zehatzago batean harreraren aztertzea nola ematen den harrera hori, pixkat ere abiapuntu bat izateko jakiteko zertaz garen, eta gero hor aztertzea bai jarrera eta portaera biak aztertzen zaiten izalako euskararen ikuspuntutik baina baita ere migratzaileen jatorrizko hizkuntzen ikuspuntutik. Jatorrian nire lanaren justifikazioa badago elkarrizketa batean, beste plano batean egiteko elkarrizketa batean jasotako zaldi hau, familia bati egiteko elkarrizketa batean zuen euskara, guri alderan instituten aipatu egin, ez? Eta oso izatu bat, nik indako hainbat lanetan hau behin eta berriz agertu da, azken finean pertsona hori iristen direnean berien parean dituzten eragileak bai administraziokoak edo bai administrazio kanpokoak askotan ez ditela aipatzen eta aipatzen ditenean ere oso modu bitzi batean ere. Baina hori da realitate bat eta horrek nolabait ekarri zuen mahai gainean ikerketa honen abiapuntua, ez? Eta hor azken finean bizkat ere plano kualitatiboan egiten da hipotesiki baino arazo galderen bueltan egiten da eta nik abiapuntuzko galdera nagusi gisa abiatu da, kontzientziarik ote dagoen harrera egin ematen den eragileen aldetik hizkuntzetatearen ikuspuntuan, ez? Hori da nagusia, gero galdera zehatz asko gehiago dago eta horretan ez nahi dituko, baina hori guztiak egon ziren ikerketa honetan egiten ziren elkarrizketa guztion zera hori, nolabait azalazteko elementu hori guztiak osatzeko zenfinean aztertu nahi nuen, ez? Emaitzetaz hasiko naiz, pixkat bueltan emango diot eta kontatuko zuet berez elementu interesgarriak testuingurua hau asko gutxiago lagundu duen lan horretan, azken finean ere hausnartu zarirako orkestu horreko testua mugatua zen espazioen aldetik, orduan gehiago jo nuen ondorioen planora, eta horregatik ondorioak, igual pixka nagusia izan ditezkena, horiek interesa bali mauzue, irakurtzen duzue, bat aldizkariko artikulu horretan, oso irakurri. Eta berriz, oraingo honetan, nahi nion gehiago erreparatu testuingurua. Iruditzen zaidelako zen ere, bestean ez delako jorratzen, eta ongi etortzen eta daitekelako pixkat ere bukatzeko harreraren esparru. Eta ikusiko duzuen bezala, eta entzune bideoa jarri dut hasieran, iruditzen zaidelako oso ariketa polita, pixkat ere egitea lotura, hor ikusi dugun sekuentzia motzu guztien artean, eta guk harrera aztertzen dugunean ikusten ditugun elementu alegia gaur egun ona etortzen den pertsonen bizipenak eta gure diasporako pertsonaia bizi izan zutenak emigratu dizuten, ez? Migrazio prozesuak berez oso heterogeneoak eta dinamikoak dira. Nik plan honetan ganez hainbat aipamen jartzen, horre elkarrizketan jasotakoak. Pixkat ere zuet laguntzeko kokatzen honetan, jatorren aberakoa prozesuak ez dira berdinak, kasu batzuetan batzu etortzen diren aurrekin, beste batzu ez, batzu ekartzen dituzten handik urte batzuetan, beste batzu ez dituzte ekartzen ere. Aldakorra dira eta hor daude elementu batzu nolabait markatzen dituztela prozesu horien nondinorakoa, askotan bada nolabait jatorrizko pertsona horiek mugitzen dira input-output elementuen araberan eta kasu honetan askotan lotua dago baldintza batzuekin. Baldintza legalaren arabera ikusten dugu segun zer herrietako jendeari ematen zaion bizaloa errazago, jendea etortzen da. Eta elementu horiek erakusten dute azken finean aldakorra direla, migrazio prozesu horiek. Eta askotan daukagu nolabait garai batzuetan etortzen diren gehiago herrialde batzutakoak, edo beste herrietakoak, eta egiten da aldatzen denboratzea. Itxuraren mitoa agertu da ere bideoan, eta normalean jendeak migratzen duenean, printzipioz buruan daukagana da, nik diru pixkat egin eta bertoko nahi izate da, normalean ez da realitatea izaten. Eta hori denboraren zehar aztertzen denean, realitateena jende gehienak gelditzen dela. Horrek, hasieran itxandako perspektiba horrek ere baldintzatzen ditu hasierako erabaki zen batzu, eta kasu honetan ikusten dugu aurrek
matrikulatu ditugu hemen derudan euskara ikasteko bat total zein hemendik bitziraien eta horiek itzularen mitoren ingurukoa orokorra da edo ez, nik pixkat ikusi dudan bat kasuetan da, jatorrien araberan prozesuak ere desberdinak, eta nik hori izateko Bulgariako komunitatea hemen ez dakit Gasteizen potentea den edo, Sibinian ez dakiko oso potentea da, eta ez dakiko bulgarek oroar ez dituzte etxeak erosten hemen, ez dituzte bereien herrialdean. Orduan horrek ja markatzen du bere immigrazio prozesua desberdina dela zen beraiek ari inbertitzen itzultzeko hori herrialdea, ez. Harrera formala eta ez formala, jendea etortzen dena hona, aipatu dugu euskaldun horiek ikusten direnean, zituztelan bere sareak, euskaldunak euskaldunik laguntzen zieten, eta hemen azken finean ere atzeko parekoak gertatzen da. Jendea normalean etortzen da ona, badulako herrikide bat, familiar bat, lagun bat, eta horiek dira bereen sare naturala, bereen harrera sare naturala, eta pertsonaien gandik jasotzen dute bai laguntza, baina baita jasotzen dute informazioa eta referentzia. Azken finean, batzuek egiten dutena besteentako referentzia dira. Eta orduan batzuetan ematen da dikotomia hori ze puntura nio daukan pisu gehiago harrera sare formala edo informala. Eta errealitatea dena da pisu gehiago baduela sare ez formala, bereziki hasieran, baina bai egia dena ere gero pertsona horiek ere joaten direla kontrastatzen bestelako eragileekin, harrera ematen bestelako eragileekin, eta denboran zehar nolabait luzatzen denean harrera lan horik, pertsonaik azken finean gero eta konfiantza gehiago daukaten, bereik daukaten preskriptore formal horiekin, eta azkenean ere horiek ere eragileak. Eragile formalak nolako diren elkarte horiek heterogeneoak dira oso, eta daukagu batzu oso daudela izaera kultural batekin, beste batzu urbiltzen dira jatorri batekoak, baina gero azkenean bihurtzen dira zabalagoak edo ez, batzu hori oso daude jatorri batekin, baina beste batzu igual asko zabalago daukate beren espazioa, eta hemen ere Gasteizenako kasua baitugu. Eta gero erlijioen aldaia bera aipatu dut, eta interesgarria ikustea den ere bakagu estereotipo bat, musulmanak, Ipar Afrikakoak, eta zuretako zur tartean daudela Bulgariakoak, eta Europako beste herrietakoak ere musulmanak direla. Eta horiek ere azken finean ere, bere gintzat ere, mezkitak referentzia dira kasu askotan, eta baita harrera lan dagokian, ez? Zune ikusi dugun bezala, mezkitak azken finean etorri berrientako musulman guztientzat da bereien espazio erosena. Eta hor jasotzen dutena, religioa, komunitatea eta horretaz gain ere laguntza eta informazio asko jasotzen dute. Iragioik guztiek gero daukate, beren edo asko daukaten bereien ibilbide propioa, legia batzu hasten dira gauza bat egiten, batzu igual entolatzen dira laguntza emateko pixkat maila formatu txikian bere herrikidei, eta gero joaten dira evoluzionatzen eta batzu bukatzen dira esaten nolabait ez eta balkularitza elkarte profesionalak. Beste batzu igual hasten dira lan egiten beren jatorrizko pertsonekin, eta gero bukatzen dira sartzen bere elkarteren barruan jatorriz berintako pertsonak. Badago prozesu bat asko ez direlako modu finko batean hasi horrela eta bukatu horrela, baizik eta egiten direla aldatzen eta guztien. Eragile horien izaera eta funtzionamentua nik uste aipatu gabekoa ez badaudela igual polo desberdinak, batzu berez oso prekario dira, zen finean dira elkarteia familia baten bueltan antolatzen direna, edo ez daukate ez bulegorik, ez daukorik, non ekartzen zaiteko Sansomendiko kantza. Eta hori da batzuen errealitate ez daukate bestelako editurarik, ez daukate diru laguntzarik, ez daukate eskutarik, batzu ez daukate dirurik ez da gira batera joteko, ez bilbora jotea gira batera, baina ez daukat dirurik horretako. Eta beste batzuk berriz daukate oso egitura profesionalizatua, eta ez bakarri asistentziaren planoan aritzen direnak, igual ikusten dugu Karitas bat, Gurutze Horria edo daukate oso egitura sendoak atzean. Eta baita ere, migratzen elkarte batzu joera hori izan dute, baina ikuste hemen izan zelaneko paradigmatikoa desagertu zenean
gobernuak zeukaten aholkularitza legalaren bulegoa heldu desagertu zen, eta elkarte horietako asko asumitu zuten nolabait lan hori, gobernuak ematen zen dirua, eta horrek eraldatu zuen egile horietako askoen izaera, eta birtu zen horra aipatzen dena, somos 10 trabajadores sociales, que estamos en trabajo de acogida, eta hori zen berez jatorrian migratzen elkarte normal zen. Zeregien artean gauza ezberdinak sartzen dira, batzuk ematen duten aholkularitza, berez horre jendea etortzenean informazioa emateko helburu hori daukate, beste batzuei hori duten akonpainamentua, badagoela figura bat, askotan ez garela hartzen ze garrantzia daukan pertsona batentzat momentu horietan etorri berri denean, ez duela zagutzen non dinodakoa zer egin eta nola egiten den gau eta bestean, pertsona batzu laguntzea, bai papera batzu egitea, bai aurrak eskola inskribatzeko, horrek horretzen ez, bilboko arte batek kontatzen zuen, zenbako gatazka izan duten beraiek administrazioarekin, lortzeko, beraien herriko semeak, aurrak, deire normatiko dut ezeko. Zuten kristolako borrokat, zen finean parean zeukaten interlokuzioa, nahiko blokeatzen zuen egoera, urte batzutan oso gainera sumamen ezen zein serioera migratzaileen semaiak guztiak bideratzeko eta bereduko zuetara, eta beraiek esken finean zen eskegu lagundu ditugu zera hezkuntzako eragilekin aritza zen beste lan, toreatzen dituzte. Akonpainamentu hori oso garrantzitsua da batzuentzat, eta gero badaude beste batzu ere, beste elementu bat, gigarri bat ematen ditena da, sozializazioa batetik beraien esparru natural izan daiteken, migratzaile elkarte batean, oskintzea bere elkartean nolabait bere herrikidekin sozializatzeko, eta beste batzu ematen den plusa da, sozializatzea hemen gorren. Eta hor, nik uste nahiko garrantzua eta interesgarria da estartzea Euskalduntzako erabili batzu, esparru honetan sartu direnean, zenolako filosofia eta hausnarketa egin dute puntu gisa eta nolako lan egin dute euskararen bidez pertsonak sozializatzeko herriko bizitza elementu desberdinak. Harreren formatua lehen aipatu pixkat zeharka, baina formala eta informalagoa, badago jendeak berez oso egitura zenduan dituenak nolabait definitzeko zein den prozesua, elkartean egiten duten etortzen den jendea, hau ematen diogu, hau esaten diogu, hona bideratzen dugu eta beste batzu askoz informalagoa dira. Jendea etortzen da, galditzen du, elkartzen da, kafe bat hartzen du, eta dituzte agian kaso batzutan pertsona batzu berez informazioa ematen dutena, preskriptore horreki bat, eta beste kaso batzutan edo zein, edo agertzen dena hortik, hori galdetu horrek daki horretaz edo besteari ez dakizaren dut. Hori kondizionatzen dago, bali dago aratuan izan duten norden horretaz arduratzen dena pertsona horrek izaten aldu protokolizatuagoa ere zer kontatzen dio. Eta gero informazioa zertaz ematen den, nik hori ikusten dago, badela ere joera desberdinak batzu etortzen dira eta jendeak galdetzen diena erantzuten dien, beste batzu helburu bezala daukate, bai galdetu hau, baina nik hau eta hau ere kontatuko dizut, eta hori zentzu bertan guztien da beste ikuspegi bat. Eta gero badaude batzu horren inguruan ja badaukatela oso zehaztua, zer transmituko duten, etortzen den osentasuna. Ez dio importarren beste zer galdetzen duen pertsona hori, baizik eta ja beraien zirkuituan sartzen den mundu guztiari zer transmituko duten. Eta ondorioen atala, esan bezala hor pixkat eskema honen arabera, garatuta dago Bizkaian egitolako laburpen horretan. Ez naiz gehiegi luzatuko honetaz, interesgarriagoa izan zaitaritzea hor idatzita zauden elementu inguruan. Eskatare punturik harturik, abia puntu gisa harturik horietako galdera batzu, euskarak zenbako presentzia daukan harreran, horra oso presentzia gutxi dauka, eta aitortu behar da, eragile gehienen kezka bada, berez galtatzen zuen gainen jartzen zuenan, eta euskararen gaia nola ebala gertzen da, eta kezka bat, ez dute indiferentzia egiten, baina ez dugu modurik aurkitzen horretarako, baina benetan eragile gehienek daukate horren inguruko kezka. Eta horrekin ikuste gainera,
eta netzat positibo izan dela, hausten du batzutan dauden estereotipo batzuen inguruan, entzun ere beti mundu pixkat euskalgintzan munduan, edo mundu honetan aritu denean gai honen inguruan, eskotan eman den iritzia eta sortu den estereotipo bat hainbat eragien inguruan nahiko negatibo izan da, eta niretzat zentzu honetan hemen jasotakoak ikuste lagundu dit, ikusten kaso gehienetan etzela zen bezala. Euskalgintzako eragileen programen gakoa hain zuzen ere hori da, Euskara, eta hortik nolabait jendea harrera ematen dugu jendeari. Baina oroar, Euskalgintzako eragiletik kanpo oso nabarmena dela da, eta bizkat batu durez simbolismoa ameliak hizkuntzen erabili simboliko inguruan ez dago kontzientziarik, ez diote garrantzirik ematen, badala modu asko hizkuntza horiek modu simboliko batean agertarazteko, kasu honetan hainez euskara inguruan, nire batuko dut gauza eratzen dela miratzenen hizkuntzekin. Eta horretaz ez dago esaten jo, eta hauek eta egon baria hizkuntzetan edo baina jendeak ez du horren inguruan asmatu. Egoera soziolinguistikoan inguruan, amenek ere ipatzen zuen, jendeak orokorrean oso gutxi transmititzen diren, salbu Euskalgintzako eragileak, bereik azken finean helburu daukate, jendeari ikusterazteko zein den emango da. Eta bat ere oso gutxi transmititzen da, eragile batzu, entzun ere, lamituen esparruan oso horretu dago, mundu honetan ditzen dena urgentziazko harrerekin, agia jendea etorri berria denean, oinezko behar batzu ditu, legalak, lanaldetik, jatekoak, eta bizkan mundu horretan urgentziazko harrera ematen duten eragileen aldetik, badago kezka, eta gehiago, nire bat dut, duela urte asko Bilboko zeharrek horren inguruan programa bat txertatu zuela bereik ez egiten zuten harrera protokoloan, baina gero denbora pasada, gainezka ez izan zuten lortu ez orduan. Lehen bezala, prensa bezala, kezka badago, baina oroar, jendeak ez du ikusten ematen duten esparru horretan lekua egiten diotela kulturari. Nik uste hor badagoela nahi bat, konzepzio bat, hemen ez dago tokirik kulturarako. Bestelako urgentzia handiago duten elementu eta zari gara. Euskara ikasteko informazioa, motivazioa eta ez dago agendan kasu gehienetan, duen kasuan pragmatismoa nagusia da, eta gero zein den parean daukagun harrera norabait ematen duen pertsona, etorri berri den pertsona, horre daukagun bideoan pertsona honek, Argentinan zegoen emakume hau iritzizenean zenolako bizitzen ematen zuen, goizeko sekizoretan joan, tranbian egin, ez dakiz, eta hori da, etorri berri den eta harrera jasotzen duen jende gehienaren aurren eskolatzen inguruan teoriaz, jendeak aldeko jarrera ikusten bai, da euskara ikastea, eta hori, bat kasutan sumatzen da nik behituko nukena jarrera paternalista batzu, ez? Hemen, igual erkide autonomoan, bereziki eremu euskaldunean, eredua ezagertzen ari eskoletatik, eskuntzan iaia ezagertzen ari da, hirugunetan ez, eta hirugunetan esan ere kokatzen da migratzele gehienak eta nintzen erabako matrikulatzen dira, Nafarroan bereziki ez daukago hemen daukagun egoera, eta ikusten duguna da, jarraitzen duela joera izaten, migratzen zimera bat bukatzen direla matrikulatuak, eta bereziki jeretua da euskarari gabeko eredua Nafarroako zera emakusun portia, ez? Orduan, horren inguruan ikusten dugu jarrera paternalista batzu, eta nik daukat elkarrizketen batean, nik ongi ikusten dut, eta gainera berez eragile horrek erakusten jarrera euskaren inguruan ez zen negatiboa, guk egiten dugu, eta beste, baina total, nik uste hobe dela kasu honetan bereik astea BG edo ereduan, eta gero joango dira evoluzionatzen, joango dira bereik erabakitzen egin duten, ez? Horre oso lotuta dago ere elementu horrekin euskararen irizindar edo lingustikoaren pisorekin, ez? Eta horrek markatzen du asko. Azken finean, bizitzen duen komentatu duguna, bereik ez baute
euskara ikusten, bereik ez baute bere inguruan euskararen beharra ikusten, bereik azken finean horrekin norabait zu kontatzen dizun pelikula asko oso zaila dira. Egia da, aurren matrikulazioen inguruan eragile gehienek oso jarrera sendoa ikusi dutela, eta kasu horretan oseatik aita azpimarratu dute, zenbait kasuetan egon dira estereotipo negatibo batzu asistentziazko deribatzen bueltan, baina nik horretan oso gutxi ikusi dut horrako jarrerarik. Eta gero hor euskararen alde egonik ere lehen zandakoa informazioa transmititzea zaila da, eta kasu batzutan, eta nik hor baizen motu dudana da, azken final, preskriptore lan egiten duena, informazioen barruena, kasu askotan berak oso informazio gutxi daukatela. Zenot, bereiek daukaten informazioa eta bereiek daukaten formazioa horren inguruan horrekin oso zaila da bereiekin hori informazioa. Badago jendea asistentzia lanak eta bereziki nolabait informazio lanak egiten duen pertsonak, kasu batzutan bereik preskriptore ofizialak direnak, eta esaten duzuna hartu dut diru laguntza dut euskara ikasteko. Bai, ez nuke. Hor kosten da, informazio ematen duenak informazio eta informazio daukala kasu. Eta gero badago gai bat, azken finean, pasidutasun kontzientea noraino eta noraino den, ez egira alde egitea edo ez egitea, ze punturaino den gauza bat modu kontzientean egiten dena, edo askotan modu kontzientean. Jatorrizko hizkuntzen inguruan presentziarik ia ez dago, kasu honetan ikusten da, migratzen elkarte batzuetan modu naturale batean berein hizkuntza agertzen da, azken finean bereiek bere ez daki 6 hizkuntza egiten badute, etortzen direnean bere herrialdeako pertsonak modu naturale batean agertzen da, baina gairatuena da, kasu askotan estatu nazioz ari gara eta migratzaile elkarte horien atzean anistasun etnokultural propio daukate, berezkoa, eta hor erreproduzitzen dena azken finean bereien jatorrizko herrialdetan ematen den asimetria. Eta ikusten dugu azken finean, bertan, bereien jatorrizko estatuetan baztertuak diren, gutxiagotuko diren hizkuntzak, hemen ere, elkarte horietan ere, egoera bere. Eta gero ez dago bat ere protokolo futurik. Zenote, maila formalean agertzen dira alkoak edo gauzak, jendeak ez dauka helburuan, ez asistentziazko eragileak eta horren inguruko aholkurik transmititzen aldi egiten, ez? Ona dela, positiboa dela, zure jatorrizko hizkuntza mantentzea, zure zenera egin momentu batean ere transmititzea. Eta horren inguruan, jarrean negatibo egonez arren, ez dagoela horrekorik, ez? Eta bai, bizkatasuneko puntu bezala, niretzat oso elementu parekagarria da ikusi dugunarekin, gure diaspora askotan gora aipatzen dugu, eta gaur egun hemen diaspora asko ditugu. Eta diasporak oso potenteak. Zene badaudela gaur egun migratzaileen komunitate batzu, sekulako lana ari egiten bereien kultura eta bereien hizkuntza mantentzeko, gaituzte antolatuak Bulgaro ikasteko, Bulgariako kultura eta hizkuntza ikasteko eskola bat, edo nik uste beste kaso batzutan ere baudela eskola neko potenteak, izan buruz. Baina berez, diaspora horiek existitzen dira hemen, eta oso komunitate antolatu dire batzu, eta kontutan izantekoa zen gaina beraiek, egin handi batean, bereien jatorrizko hizkuntzekin nolabait erreproduzitzen dira bereien kasuan ere, guri euskarekin gertatzen zaiguna, eta askotan, berekin nintzen duzunean, horatzen zara, bereik ezu dira transmisioan dituzten arazoak, alegia zenarari hizkuntza transmititzeko daukaten arazoak oso parakarria direla euskara transmititzeko ditugunekin. Eta beraiek daukaten kezka gaztelaniaren nagusitasunarekin gailentzen delako bereien jatorrizko hizkuntzen transmisioan osantzako dela. Orduan, ikuspuntu soziolinguistikotik kuki deitzen duen elementu asko nolait erabagarria izan daitezke bereien hizkuntzei dagokionez. Marko teorikoarekin bukatu nahi izan dut, nahiz eta kontrako logika izan normalean, zener pixkat nahi nolako lotu hemen agertu den elementu asko.
Nik kontzeptu asko aipatzen dut nire lan horretan, batzu loturik soziolinguistikaren horrekin, igual gehiago biziki soziolinguistika munduan intzatzenak ezagutuko dituzuenak, eta gureneko zehatan manejatzen ditugunak, eta beste zenbaitzu loturik kulturanistasunaren kudeaketarekin, ez? Kontzeptua guztien atzean badago azken finean ere auto teoriko bat, eta azken finean horren horberak hartzen du bere kokapena, eta horren beran etzen dut termino batzu edo beste. Nik aitortu behar dut, honetan hasi nintzenetik, nolaiteko evoluzio prozesu bizizan du dela, honetan guztian, nik ortzen ez, 2005 urtean immigrazioaren inguruko masterra, nik erabiltzen duen ikuspegia eta kontzeptua urte hauetan joan da aldatzen, eta batean ikuspegia eta nire paradigma aldatu da, eta gaur egun bestelako terminituan hitz egiten dut honetaz egiten da. Batik igual migrazioen ikuspegi horrekor bat, eta nik pixkat migrazioaren joku horrekin absoluta egon daitekena ere, baina eraberean ere eta absoluta dago ere Amelia mahai gainean jarri duen aldera batekin noiz usten du migratzaileen semea izaten etorkina, berez etorkina, ez den pertsona. Zen finean, konzeptu horien atzean baudela trampa asko, ez? Ni gaur egun bereziki horretaz hitz egiten dut aniztasun etnokulturalaren kudeaketaz, eta ikuspegi horrekin ari lanean, eta nik nire marko teorikoa nolabait hiru zuta erabiltzen dut, soziolinguistikarena, bezala migrazio eta aniztasun etnokulturalena, eta hirugarrena identitateena, lehen aipatzen zuen ere Amelia, identitateen gaia azken finean, joku hori oso lotuta dagoelako nolabait errealitate horrekin, pertsona bat, bere gurasoak, hori horrema bai, Algeriarrak, bai, baina nozen izena, bete ez da migratzailea, baina berak bada esaten aldu, identitatea lotuta hemengo errealitate kulturalekin, beste bat agian bere gurasoen errealitate kulturalekin, eta agian bestelako bat, esan hau, kokatzen gara bestelako plana batean. Eta nik uste identitatearen esparru teorikoa ez dut oso ezinbesteko dela ulertzeko bere osotasunean. Lan honetan zehazki bereziki zentroa edo soziolinguistikaren eta aniztasunaren kulturaren esparruan, hor badaukagu soziolinguistikaren oinarri teoriko batzu, nahiko txogaratu ditugunak, nahiko zabalak direna, sorionez, nire ustez. Aniztasun etnokulturalaren kasuan, baude eredu orokor batzu, azotan ipatzen da mutuko pluralismoa, interkulturalismoa, pluralismo nolaitea asimilazionista. Saio honen definizioan kulturartekotasunean planan kokatzen zen, nik ez naiz deso sentitzen termino horrekin, nik uste gainera eta bereziki hezkuntzarekin lotzen dugunean ezinbesteko da horako ikuspegi bat izatea, baina ni bai, daukadan bizitzen eta igual nire puntua dela konzuten dela soziolinguistika eta gutxiagotuako hizkuntza baten azterketa, nik hor somatzen dut nire ikuspuntutik batzutan eredu orokor horiek estatu nazioen ikuspuntutik irrado dela, baina gero eramaten duzunean gurea bezalako egoera batera, estaturik gabeko nazio baten kasua, edo horako gurea bezala ez, komunitate etnokultural gutxiagotoko komunitate dutu bat egorazoan, kasu batzutan eredu horiek nik uste hor zerbait falta segula. Nik uste falta segula berezko hausnarketa bat egitea, zen askotan etortzen zizkigun gauza horiek estatu naziorik ikuspuntutik funtzionatzen dute, baina gero gure realitatean sentitzen dut horre eredu teorikoetan daudela guztiak. Eta nik askotan ez duen, nik prinsipio orokor batzu nik markatzen dut nire lanari dagokionez, eta nire abia puntua da administrasunaren onarpena eta etortza positiboa, eta hor nik uste gainera jokoa dela askotan ere elkarrizketa interakzioa bizkat kulturartekotasunaren idei hori, eta elkarriko aitormenaren helburua, lortzea, bestearen nolabait errealitate etnokulturalaren aitorpenatik etor daitekela gurearen aitorpena, henek ez dugu, ez? Eta gero bai, eta hori usorotza dago nik uste soziolinguistika guztiotasunen egoeran dagoen hizkuntza baten ikuspuntua, gurea bezalakoa, dizimetriaren onarpena nik uste
badela puntu bat konten zaharrekoa. Eta bizimetria lotzen dut zehazki, gu gutxiagotasun egoera batean egonik, behar dugula norbait esan dezagun politika positibo batzuk, bestelan gaztelania jango gaitu, eta gure zera kulturalak azken finean disolbatuko dira. Ez orduan, niretzat ere, hau elementua mahai jartzea ere, planotekikoan ere interesgarria. Eta horrekin utzi nahi izan dut, denbora bukatzeko, pelikula asko ditute oraindik eta bideo bakarrizati txiki batzu jarri ditut, baina utziko dut horre beste zuen izan diateneko partartzaile zaretela, orduan hemendik aurrera zuen txanda da, eta nire eta biok segurazki gustu handi zaituko gara zuekin honetaz eta besteak, bai? Bueno, tema batean batzen da, mikroa pasatzen. Bestela izotza apurtzeko, eskatuko diot Ameliari Mariori egiteko galdera bat. Eta Mariori Ameliari egiteko. Begira, harrera dela eta ez dela, nik jakin nahi nuke, eta baina ez dakit horretan ikartu duzun, edo intuiziorik daukasun, edo hipotesirik, ikusten dugu familia batzuk, eta kanpotik etorritako familia batzuk, eredu desberdinak aukeratzen dituztela seinala bentsat, ezta? Eta hor pentsatzen dugu, sare informalen informazioa importantea dela, zer esaten zaien. Baina, nik ez dakit, beste sare formal batzuk, adibidez delegaziora joaten direnean, niretzat misterio bat da, nola sartzen den delegazioan adibidez 10 bat gaztelaniaz ez dakiena, eta euskeraz ere ez, eta gauza den, nola markatzeko zein eredu nahi duen seme alabarentzat, ezta, umearentzat. Ez dakit, hor egitura batzuen informazioa edo esku hartzera, horretaz dakizu zerbait. Kaso honetan, ikerketa dut dago, administrazioz kanpoko eragileen kasuarekin, eta nik horren inguruko informazioak ez du honetan, ez? Zuk aipatzen duzuna absoluta dago administrazio zehatz batekin, hezkuntza administrazioarekin, eta nik egia esan azkenengo urteetan pixkat piztagatu diot Erkidego Autonomoko hezkuntza sailari, urte batzutan ibili nintzen ikerketa aurreko ikerketaren bueltan aztertzen eta ikusten zen, entzuen ere, hezkuntza saila bera kontzientea zen, zein ekortzen ez lan hau, 2005ko lan hau, egin genuela elkarlanean Euskararen Kontseilua eta hezkuntza saila. Eta hezkuntza saila, nolabait esan da, goi mailako postutan zaudena, bere sentsibilitate horrenarekin, kontzientazioa bazirela hor toki batzu, non bideratzen dituztela migratzaileak aeredura, gare hartan, eta berek ez duten ikusten nola bueltaman horri eta eskatzen zuten aholkoa ez den duten, nola egiten dago. Ez zuen barne egitura da, ezkertu hartu zuen zentzunean barne mekanismoak, eta hasi ziren ere pixka bat horri bueltak ematen, pixka bat zentralizatzen toki batzutan, ez? Eta, zentralizatu bai, baina esken finean zentralizazio horretan hor jartzen pertsona, ez bai konpartitzen ikuspegi hori, zuen ere, eskat migratzaileak ezin ditugula bideratu aeredura eta gainera hain zuzen ere ikuspegi niko segregazionista batekin. Zure mekanismoa zure kontrolpekoak, ordenaz badiak zure kontrolpean daudenak, ezkenean alperrik ari gara, zentralizazioa balio aldu kontrakoa. Ni
aztu zait, presakataritzen garela, harrera konzeptua, eta bereziki zirkomoen harrera, eta nik uste hor jasartzen dela administrazio kanpoko eraginak eta administraziokoak, ez? Harrera konzeptu bezala oso konzeptu integrala da, zen edo, harrera esatzen da, harrera sozioekonomikoa, laborala, legala, psikoafektiboa. Badago behar asko harrera plan horretan, eta inork ez da, inork ez ditu tresnaren berak emateko, ez? Eta nintzat, badago elementu bat oso importantea egindako eriketan da, mahai gainean zenbaitzuk jartzen dutena guk ezin dugu hau guztia egin, ez? Eta ezin dugu agian informazio eman euskararen inguruan, irakaskuntzaren inguruan, baina behar dugu erreferentziazko eragile batzu botea eta guztiok nolabait pivotatzea. Eron eskolak paper hori jokatu zuen hemen urte batzuetan ez dakik gaur egun jarraitzen du, baina beste tokietan ikortzen ez iparralden egindako ikasketa baten, bertako abizten ezke behar dugu norbait bideratu izateko gai hauen inguruko informazioa ematea, ez? Eta ban, zuen ere, administrazioak egiten ez duen agien kanpotik egin behar dugu zen zoritzarrez ezin gara fidatu mekanismo hori, eta zen ikusi duguna da, ez da zentralizatu gero jarritzen da rekonzitzen dago, ez? Horan, begietu behar dugun nola urtzen dugun konplizitate, eta nik uste gainera harrera eragile formal bitako gehiena da, klabe horretan daudela, nola sendotzen dugu hori modu komun batean guztiok ados jartzea familia izate bat, eta zure semearen inguruko matrikuazioen inguruko informazioa hitz egin honekin. Eta modu komun batean egiten denean, lortuko du batetik indartzea batzuen referentzia eta gaineri referentzia positibo izatea. Eta nolabait, zentzualetan norabide positibo batean izaten dela, ez? Administrazioarekin, ezken nintzat, zu pertsona etorri berria, ez dakizela zer den, nengo irakaskuntza eredua, hizkuntza ereduak, zuretzat, nekeza, ezken nekez guretzat duzuna, zoritzarrez, deskonfiantza daukat administrazioko mekanismoik. Ezken da, lana urte aritzen dut, eta lana urte korretzen ez, neurri batzuk euskatu nizkela hizkuntza sailari eta jarraitzen dugu berdin. Baten, galderaren bat, hausnarketaren bat, iruzkien bat. Esan bestean tokatuko zain egi batera. Ez zaide izere guguratzen. Bueno, harreran mekanismo formalei buruz hitz egin duzu, nik jarreneko nuke askotan hitz egiten dugu praktika eredugarrien inguruan, ez? Eta holan, rebotez heldu zitzaidan zer egiten zuten garai batean, eta uste dut jarretzen dutela egiten, Otxandioko udalean. Gainera hemen lanean ibili izan neska batek jakin hasi zidan, eta iruditu zitzaidan oso praktika erreza, herri txiki batean errezago jakina, baina neko esportablea leku guztietara, ez leku askotara eraman daitekena da. Eta da, herrira iristen zen, herrian erroldatzen zen pertsona bakoitzari zita bat ipintzen zioten. Eta zita horretan, ematen zioten gida bat, eta ematen diote, eta gida akarri zidan ona eta izugarria zen, gidan ematen zioten Otxandinoaren berri. Historia, kultura, hizkuntza, zerbitzuak, baliabideak, eta bar. Zuk aipatu duzun gauza asko hartu dela kontua. Eta orduan, deitzen zioten, erroldatu berriari, zita bat ipintzen zioten, eta ipintzen diote, imaginatzen dut, duela gutxiko kontua da, eta bi urteko kontua da. Eta orduan, ez dakit nork, Otxandinoko udaleko ez dakit nork, gizarte langilea, ez dakit nork, ematen zion horren berri, ematen zion gida, ezaten zion hori gana, eta euskara ikasi alduzu, hau dira baliabideak, eta horrela egiten zion, eta egiten diete harrera, etorri berriei Otxandinora. Berdin dio nondik etorri, ez da bakarrik
estatutik kanpoko edo datozenei guztiei egiten diete. Eta uste dut dela, gauza bat, herri txiki, ertain, eta gero, hirietan agian beste modu baterako datu behar dena, baina egin daitekena, ez? Eta ez dut ikusten hain zaila. Bai, prozesu horretan egon nintzen, eta horra antolatzen zena zen herritarren sare bat, talde bat, bere gain hartzen zuen ardura hori, harrera emateko herria etortzen ziren pertsonei, ez? Ozen, administrazioekin elkarlanean ere, bazegoen udal langileekin ere, nolabait pixkat elementu administratibo, legal eta hori inguruan laguntzareteko bereziki bereiek ematen zuten pixkat harrera sozial hori, ez? Eta hori azken finean ere, topaguneak idatzen duen auzoko programaren bueltan ere, euskararekin lortzen dena da pertsona horiek, sozializazio esparru bat lortzea herrian, kasu honetan gainera, euskara abiapuntu eta ardatz izanik, baina pertsona horientzat azken finean, zu hartzen bazaituzte toki batean, eta erakusten baizute bira eta bastitzaile mozara, eta bestean, proposoetzat azken finean, suposatzen duena ez da bakarri esperientzia bat aldera formala, baizik eta herrian sentitzea ongi hartua, ongi hartua eta azken nik uste horrek markatzen duzu esperientzia herrian, ez? Eta Otxandiokoa saiatu dira, saiatu direla antolagotzen nintzelako Elorrion ere antolatzen, nik uste bandik flojo zen. Pero epe laburrenako bai, baina gero mantentzea harrera talde horiek eta hori eskatzen du esfortzu bat, eta jende etortzen direnean 5 pertsona eskuratzen da, baina etortzen jende gehiago gero batzutan faltanena talde horiei emateko jarraikontasuna eta gero pixka desagertasuna, baina bai. Hori nik ezautu dut Duranzko ere, Quebecen nolako esperientziak erritziketan, gaina han aukera naztu den joanik ikasteko frantzesa, bazegoan ere besterako ikuspegi bat, guk hemen bestiko bere egituzten baliabidean, ez da frantzesa ez egonan bezaren parean, baina bai uste gobernuak ikartzen du baliabide asko segiago, ez? Baina bai, nolako eskotan da, nola osatzen dugun harrera, eta gero, zu ongi hartua sentitzen momentutik, ezken naturala da, ezken mengo hizkuntza hau da, eta bestean, gertatzen dena da, lehen komentatu duguna, ezken finean migratzaileen kopuru handiena hirigunetan kokatzen da, ez? Hirigunetan daukagun arazo ezken finean da, berez nik bezala normalean, etorri berri diren pertsonak harreman horizontalik ez daukatu eskoatorekin. Oroak daukate harremana berein herrikidekin, euskaldunen batekin harremanen galima da praktikala, da lagun kontu datiko edo zerbait, baina ez delako harreman horizontalik ez dago. Orduan, nekez ez transmititzen ari usuzuk parean ez Zagina, hezkuntza komunitateetan oso aditsua gara, eta hurbiltzen direnean, berehala pasatzen gara gaztelaniara. Orduan, batzutan ez daukate, ez da presentzia detektatzeko aukerarik ez da. Hori kudeatu behar duguna elgarri bat. Ez nola garatu harremanak, baina aldi berean euskararen presentzia bermatzea, besteak beste, haiek entzuteko ulertzen ez duten hizkuntza hori, ez da? Badaukagu. Bai, eta batzutan, hori eskola bakoitzak egiten du galduan bezala, ez dago sistema perfekturik ez, baina leku batzutan handi daukate, euskeraz jarraituko dutela ez, orain estrategia batzuk garatzen ari dira, nola esaten da hori orain susurlatzaileak, alboan daukazu pertsona bat, itzultzen dizuna, garrantzitsuena, eta ez da, minutu batzuk, arituko gara euskeraz, batzuk hemen ez dira enteratuko, baina hori ere bada mezu bat, ezara enteratzen ari, hemen euskeraz ez badakizu, zeu-zer galtzen duzu. Hori, mezu hori da, kanpotik etorritakoentzat, eta hemen jaio direnentzat eta jatorria autoktona dutenentzat, ez da, galtzen duzu zerbait, ala izan behar da, nabaritu behar duzu hori. Egonezin hori ere sortu behar da, ez da? Topaguneak udatzen den auzoko programan, etorri berri diren pertsona asko, baina
duela urte asko migratuako pertsona, guain ja adiniz aurrera eta apuntatu dira hor, eta baina batzuk kortzinez egindako elkarrizketak edo batean bazen ere oztoko programaren horrekin, eta guretzako ez dago lakorik. Ez da izan ez, bakarri bestentzat entoratzen duzu programan, eta ez mundu guztientzat da, eta zuek ere ongitorri zarete, ez? Bere garaian jaso zuten, arrera hori zen ere, ez? Piskat, egindako elkarrizketen artean, egin nuen elkarrizketa bat ere Espainiako nogait etxe regionaletako arduradun bati, gainera bera prozesua ezagutu zuen, bera migratu zelako Iruraiaren markada, ezagutu zuen lehenko eskutik prozesu hori guztia bera garaiotan sortu zuelako Galiziako etxe bat bera eta beraiek ere bizi izan zuten prozesu hori harrera berez jabaziren eragile batzu gizaren bueltan antoletakoa, zizirela pixkat harrera lan horiek egiten, ez? Bereiek gaur egun ez dute lan egiten, etxe horiek evoluzionatu dute, gaur egun ez da igual etorri jendea Galiziatik etzaio guzti pasatzen joatea informaziozko Galiziak etzera, ez? Baina interesgarri izan zen ere pixkat egitea parekatzea egoerak eta ikustea ere zentzu diren ere garaian bizitakoa, pixkat ere bideo honekin egin dudana, ez? Zezanen bere bizipena garatzea bezala, emigratuzenean Argentinara, oso antzeko dira. Denboran badaude elementu asko aldatu gara dituzkenak, baina emigrazio prozesu guztietan badaude elementu komun asko. Bueno, hau da zuen azken aukera, zer esan nahi badazue. Bestela eskatuko dizuete balorazio inkesta hori betetzen hasteko, ez badazue bete. Diakoa jarriko zut, Amelia komentatu ekin zen nik uste, hitz egitu duenean, migrazioa, administrazioen kulturalen inguruan, beko plan honetan, Juanetan. Ya está, David. Bai. Hitz egiten dugu, askotan, kulturaz, eta kasu honetan gainera hizkuntzen kulturan. Baina azken finean ere, izan behar gaiak baritu dela bestelako dimensio bat. Eta ikuspegi orokorra ez baduko eta ez badugu integratzen ikuspegi horretan dimensio politikoa, dimensio juridikoa, soziala, sozioekonomikoa, hankamuz egiten gara. Eta bera komentatzen genuena ez, zera ez baduzu kontuen esaten ez dako zein den etorri berri den pertsonen egoera sozioekonomikoa, legala eta bakoa, askotan zuk gaian inguruan duzuna ez da, askotan ere ikuste harrera joska harrera, jendea ikasi behar du euskera eta zuzera, prozesu bat da, eta jendeak behar du bestelako gratzak ematea euskara ikasea, bestelako goza da, bere izemea da behin kasuekin, zer gertatzen da, ez? Aztertzen bat duzu ni hori, horretzinez egindako bestelan batean aztertu nuen, zein izan zen, 60-70 markadan etorrikatako pertsonen evoluzioa hizkuntzaren gaitasuna aldetik, eta hori ikusten zen esaterako, garai horretan etorriko pertsonak gehienek ez dutela euskara ikasi. Oain, pentsatzen dugu, azkenengo 15 urte hauetan etorriko diren pertsonak berea da euskara ikasiko dutela? Nekez. Nekez ez gaztizen, baita zonalde euskaldunetan ere. Kostatuko da, prozesu oso motela da, migrazio prozesu dakarte benen ritmoak eta eslotu da bat horri, gora soziala, gora ekonomikarekin. Orduan, horre elementu horiek orokortasunean begiratu behar dira. Zenbestean, batzutan erortzen gara oso egora ingo guztata. Bueno, utziko didazue azkenengo galdera bat egite. Ez Amelia daukagu hemen. Eta Amelia, Eskoriatzako, poesiko irakasle izateaz gain, urte askotan egon da Ramon Bajo ikastetxean guraso elkartean. Eta gehienok ezagutzen duzu zer nolako prozesua egon zen Ramon Bajo ikastetxean, badira ja 15 bat urte, ez da, Amelia? Hasi zinetela transformazio horrekin, eta gutxitan eduki dugu aukera galdetzeko
15 urte ondoren nola ikusten duzu ikastetxea, Ramon Bajo egin zenuten aldaketa sakon horrek ze emaitz ikusten dizkizun, euskararen esparrutik ere bai, integrazioaren alde horretatik, galdera potola dela, baina, hola, labur kontatu alba diguzu zure ama ikuspegitik eta bai komunitatearen partetik nola ikusi duzun da zerronka dituzuen hori, labur, Zeu zer esango dut, baina, hor duela 16 urte, auzoko eskola zen ereduko gertu bat, horrela esan behar da, nire ustez, eredukoa eta ikasle guztiak ziren etorkinen seme-alabak eta hijitoak, ez? Dandanak, aukera sortuz eta ikasle gutxi, 80 baino gutxiago, ez? Baina, auzoan, mepillo bat zegoen eta leku guztietara joaten ziren eskola horretara, ezta? Hor sortu zen 2 urteko gela sartzeko eredukoa, printzipioz urte baterako, ez zegoelako lekurik beste ikastetxeetan, eta gero ikusi genuen, eta hor sartu nuen nik alaba nagusia, eta beste batzuk horrela aprobetxatu genuen aukera, eta gero ikusi genuen aukera hortik tiratzeko. Eta ikusi genuen aukera, ereduko lerro bat irekitzeko, baina argi ikusi genuen, ez genuela nahi 2 ereduko ikastetxe bat. Nahi genuela eredu bakarreko ikastetxe bat, ze badakigu 2 eredu dauzkaten ikastetxetan zer gertatzen den. Errenta bajuko familiak gelditzen dira, euskara gutxiago daukan ereduan, ez? Hori da, errepikatzen den esperitzia bat. Orduan, ikusi genuen, gainera garai horretan, lontzea ezarri baino lehen, eskola kontseiluetan gurasoek podere handia zeukaten, eta bozketa batzuk irabazi genuen, irakasle batzuen laguntzarekin beste batzuk. Eskola horretan bazeuden irakasle batzuk euskaraz ez egitenak, eta baltzuten nahi eskola eraldatzea ez, baina, bozketa eta azkenean lortu genuen bide hori hartzea ez, eredu bakarreko bidea, eta joan zen agortzen eredua eta azkenean B eredua. Eta ikusi genuen, etorkinek eta hijitoek jarraitzen zutela eskolan matrikulatzen, baina autotono paioek jarraitzen zutela eskolan matrikulatu gabe. Orduan eredua etzen faktore bakarra. Ezen faktore, eta gure galdezeko zer egin behar dugu, ez? Uste genuen eredua auzoan jarrita erakargarria izango zela. Baina, etorkinen eta hijitoen proportzioa horren desorekatua zen, ze autoktono paio ugari sentitzen ziren nire ustez apur bat gaindituta, kopuruak gaindituta, ezta? Orduan horri buelta ematea oso zaila gertatu da. Nik uste dut behin ikastetxe bat getifikazio prozesu batean sartzen dela, oso zaila da horri buelta ematea. Nik esango nuke ikastetxe horretan buelta eman zaiola, faktore asko egongo dira, gurasoen elkarteak sekulako lana egin du, nik uste dut hori ez dela transferigarria, ez dela posible. Zenbat borroka ez, eta eskola aurrera atera da administrazio hori egon arren, izan da, beti administrazio edukatiboaren kontra, ez? Eta ere, horrela atera da, ez? Beti izan du oso diskurtso positiboa aniztasunarekiko,
nire ustez hori zentrala izan da. Ez da usatu nahi izan duen, edo aniztasuna usatu, edo baztertu nahi izan duen eskola bat, ez? Beti izan du oso diskurtso positiboak, saiatu izan dena da, falta zitzaion aniztasuna erakartzea, ez klasertainako familia autoktonoak, alegia, auzonetan gehiengoa direnak, ez? Horiek dira gehiengoa auzoan, ez? Eta gero beste faktore potente bat izan da eskolaren zaharberritzea. Hemendik pasatu zen diru bat Europatik, eta auzoak lan egin duela eskola horren alde, auzoa konturatu zen, eskola zela auzoaren arima, edo arima bat behintzat, eta orduan, horre onda, sekulako mobilizazioa eskolaren alde, eta lortu zen diru kopuru hori hemen gelditzea, gogoratuko duzu urban fondo horiek, kontu sozialetan inbertitu behar zirela, eta konturatzerako ez ziren horretan gastatzen ari, eta eskola izan zen aukera bat, ez? Claro, instalazio berria, ezke guraso, klasertaineko guraso txuriak nahiko pijoak gara, eta gustatzen zaizkigu instalazio politak, ez? Komunikabide batek esan zuen eskolak jarraitzen zuela Finlandiako eredua, eta zer nahi dugu, Finlandia, claro, ez da egia, Finlandiarekin ez da betago zerikusirik, inori eskola, komunitateen inori itzakuri buratu, eta egibideari izakara, ez da, baina Finlandia, eta orduan batzuk etorri dira Finlandiaren izenean. Bai, benetan, momentu honetan oso pozik gaude, iruditzen zaigulako, nila ez nago, nire Loretxoak institutuan daude, baina oso pozik nago ni ere bai, orekatuago daudela. Zenbakiak eta zenbakia dira gutxi gora bera. Etorkinen seme-alabak eguneko 50. Autoktonoen seme-alabak eguneko 50. Horiek ez dira auzo honen auzoaren komposizioa, hemen autoktonoak dira gehienak, auzoan. Baina hori iruditzen zaigu, eta akusi gaude, eta gero aniztasun sozioekonomiko handia dago. Ez dakit pobreziari deitu behar zaion aniztasuna, uste dut ez. Hori da, desberdinkeria. Eskolan daude pobre ugari, eta gero beste familia batzuk klasertainekoak, ezta? Heterogeneotasun hori interesgarria da, pobrezia desagertzen den bitartean, elkarrekin egotea behintzat esparru edukatibotan interesgarria da, ezta? Ez dakit, horrekin zer esan dut. Baina faktore linguistikoa euskera izatea kohesio faktorea izan da, argi izan dugun faktore bat, hasieratik, bai. Bale, eskerrik asko, Mario eta Amelia. Eta zuei, hori, inkestaren kontu duzten duzu hor mahai gainean, eta datorren ikasturtean ere, eskainiko dugula horrelako ikastaro bat eurekin elkarla.